Ez dakit, egundaka albiste egun berean pilatzen diren garai hauetan, nik uste dut beharrezkoa dela tarteka ere, bueno, ez dakit, patxa gehiago hartu eta bueno, orokorrean Euskal Herriaz eta konkretuki herrigintzaz ere, ba, gogoeta egiteko, gero eta espazio gehiago izatea, ez? Eta zentzuretan plaza hutsak, bueno, badu bokazio horretarako, ez? Ba, egunerokotasuneko zurrumilotik ies egin, eta nolabait, ba, patxada gehiagoz, lasaitasunez, ba, bueno, Euskal Herriaz, herrigintzaz, herri honetan sakonan ematen edidan aldaketez, ba, lasaiago gogoeta egiteko, ez? Beraz, plaza hutsak, bueno, hori du bokazio, ez?